eskerrik asko etortzearen, hasiko gara gaurko kulturaren lehialdegaz, gai zerrendagaz, igual lehenengo eta behin bozkatu behar dugu euskera honaren adierazpena Bilduk aurkeztutakoa, bai, onarpena gaur txertatzen dugu beste puntu modure, aldeko bozkak, bai, hau bat ez onartzen da, orduan 13. puntuaren ostean, ez kontu ematea baino harintxua, justu 13. izango zen, gero kontu emateak eta eskaiak geldituko zen. Bale, azten gara orduan, lehenengokoa 2025ko azaroaren 5ko ohiko osoko bilkurako aktaren onarpena hala badago. Ondo, ados? Egingo dut euskeraz, buruzu euskeraz tarderaz egitea? Euskeraz. Euskeraz? Bale. Zeus ez bada ulertzen? Bale? Bigarrenak atetxatak ez duen kontu emotea? Bai? Uste dut dara, 6-6 dekretua, egin buruz egiten dena. Ulertu behar du, uste dut, hiru pasketela sarreretan, eta amenak urtetan da apioa gehiago. Intzontza garaibi gehi, agarre, aldape... Hori da, bai, hor dauz batzuk, komentatu guen izandak horrek bidez trafikoa, esaten dugunek, sarreratan eta gero horrek ikusten ziren, minutu baten, segurtasuna gana horrek jokatu ezirela. Horren inguruan egin da galdera eta horri dauz beste prozesu batek askoz behatzagoa batzordetik eta bai, horre direz trafikoa. Hori da bai, esan dagoa, bai. Argituta, bai, bai. Bale, hirugarrena, 2025ko Euskal Nazioarteko Egunaren adierazpen instituzionala. Bale, 2025ko Euskararen egunean gugandik abiatuta ondorengo konpromiso hauek hartzen ditu lehengoako udalak. Udal politiketan euskara erdigunean jartzea, hizkuntza politikan atzera urratzen... Gurea, ez? Ez, bai, parkatu. Baina, zera, Gogunean bidea zinena zen, testu. Hori horreko zinen, gara zuan. Bale, parkatu, Euskara zugan eran gugan, bai? Bale, hori. Bale, beste papetak medikoanak eta dana nogarren, ja? Bale. Euskarak bidea luzea egin du, luzena abian Europa zaharrean, eta ala ere bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio, izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena. Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoen indar bizilak, belanaldiz gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Izilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren munduna hasi eta aldakor honek ordea, zaildu komunitatearen indarra eta zaintzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, editatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aizianetik lan munduraino eta norbanakotik erakundetaraino. Euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belanaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatutako duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberretze
bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zerroet, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan izilak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari diztira emateko. Eta euskara guztien hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontza da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da, batzen gaituen hizkuntza bat. Elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari. Eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berri eraiteko. Atzeak erakutz diezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Bozkatuko dugu, aldeko bozka. Nago bat esunatzen da. Laugarren puntua. Kiroldegiko instalazioetan egin beharreko kirol jarduerak kudeatu, planifikatu, eman gauzatu eta ebaluatzeko zerbitzu kontratua. Adlon enpresak behin-behineko bermea itzultzeko baimena emoteko egindako eskaerari erantzuna. Hori, Atiban Sinterman enpresaren kontratuak ebelanez, 2025ko azaroaren 17an, Lehenbako udaleko erregistro orokorrean elektronikoki aurkeztutako 13.993,10 euroko behin betiko bermea itzultzeko eskaera sartu hori. Orduen, 2025ko abenduaren batean, udale arkitekto teknikoak txosten bat egin zegoen, eta 2005ko irailaren 30ean lanak gorabeherarekin eta erreklamaziorik gabe amaitu zirela jasotzen duena. Orduen, akordio proposamena da, kontratu amaitu dalako, hori diru zaintzan jarritako 13.993,10 euroko behin betiko bermea itzultzeko baimena ematea. Hori da, akordua. Ondo bat egitzu, bozkatu dugu, aldeko bozka. Nago bat onartzen da. Hurrengoko puntua, bosgarrena, ordenantza fiskalen testu bateginearen aldaketaren behin-behineko onarpena. Honako hau pasadan barikuen ogasun batzordean komentatu zen, hemen esatea 100% egoera aplikatu dela, orokorrean, KPI interanuala, azarotik azarora kalkulatzen den hori aplikatu dela. Salgo esan, atxuren bat badau, hemen bagoaz 6.2 udalkirodegiko presio publikoei dagokionez, esatea estali gabeko udaliri lekuak eguneroko sarreratan, udako hori 3 hilabetetan kudeatzen dena, dibertsitate funtzionala 15 urteko gaztei presio berdina mantentzen jaki, 2 eurokoa, eta nagusiei eta manakako retiratu edo pentsio nahi, dibertsitate funtzionala, langabezien dauzenei eta 3 eurokoa, igo barik. Gero, beste, ordenean jarraitzen badugu, hemen dauz ikastaroetan, euskara ikastaroa, 6.7 puntuan, hemen gogoratzea ikasturte osoko kurtsua 600 eurokoa dela, 120 ordaintzen zara, oda 120 eurokoa, eta proposatzen dena da presioaren presioa bajatzea 50 eurotara. Ez izatea dirue itzaki euskara ez ikisteko, Inaki dinozta, gimnasioaren presioak, justu aurreko herrialdean, egon zan presio bardine, eguneroko sarreretan bazkide eta ez bazkidean, orduen bazkideak 6 eurotan mantentzen da, eta ez bazkide
6,50, bai? Euro erdiko igoera suposatzen dago horrek. Euskararen aipatu dugu, eta gero gagoaz kotxekin kulturretzena 6,11 puntu horretan, tarifa batzuk zenema eta horre boro bildu da portzuet, baina ikuskizunak zuzenean, horkila bat dau, 0,50 eurokoa dana, hori presio bat denetan mantentzen da. Hor badakiko ikuskizunaren arabera, ikuskizuna bakoitzak berak marketan dago sarreraren zenbateko hori. Itxe gora bera, hori da, ez dakite zalantzaren bat, gorriz dauzik inite aldaketa guztieko beto ikusteko. Boskatzera pasatuko gara orduan. Aldeko boskak, konturakoak, abstentzioak. Alde batetik osamaak ikusten dugu, adibidez efektuarena, eta beste betik, esan nahi honak, adibidez, polie aprobetikatzea. Lara ez da, baina horregatik azkenik. Zeigarren puntua, 2026 aurrekontuaren behin-behineko onarpena. Onartu hau egutegi bat finkatu zen, jarraitu izan dugu, bi batxarren ziren, gero barikoen behazkenengo batxordean, eta horre entzitan dute asai dute nongarela berbaiten eta saltzen, eta guztibete gainetik komentatuko da solan zenbaki potoloak. Lehenengo esatea pentsetan dugula aurrekoan behipatu gano gauza berdine aurrekontu errealistak eta esekutagarriak direzela, bai? Aurrera eramateko posibleak direzela. Hemen legegintzaldi plan bat dekogu eta aurrera plan horri jarrepena emoteko indirez, eta gainera azkenengo hilabetetan, aurrekontu parte hartzailetan jasotako beharrei eta proposamenei erantzuteko legin egin da. Zenbakietara bagoaz, esatea, 7ko egoera suposatzen dagoela, aurtengo aurrekontuen, 5.343.196 eurokoa. 5.343.164, hori esatea. 50.000 euro gehiago dauzela kudeatzeko. Sarreri dagokienez, lehenengo kapitulan zuzeneko zergatan, 1.215.000 eurokoa dela, ibiaren adibidez, aurrikusten dela, 50.000 euro gehiago hartuko direzela. Bigarren kapitulan zeharkako zergak, 115.000 eurokoa, hirugarrenean, tasak eta beste diru sarrera batzuk, 933.950, transferentzia arruntei dagokienez, hemen 3.556.214 eurokoa. Hemen esatea alde handia dagoela, aurreko urteagaz konparatuz, eta aipatzea udal kutsatik datozen diru sarrerari dagokiola egoera hori, bai? Gehiago jasotzen dugu, 319.114 euroko aldea, bai? Hori gehiago jasotzen dugu, eta hori dara zenbakiek emoten daude puntu horretara llegatzen dira. Azkenon kapitula, bosgarrena, ondare diruzarei, 13.000 euroko kantidade hori ikusten da, aurrekoan 9.000 izin zen, eta horrek iten dut totala, eta oin gaztuetara pasatuta, lehenengo kapitulua, langileen gastuak, 1.000.000 bat paseuten, 1.107.000 eurokoa izango da, bigarren kapituluan ondasun arrunten eta zerbitzuen gastuak, 3.056.000 eurokoa. Hemen aldea dagoela aipatu behar da, 355.300 eurokoa.
hemen sartzen dire, lan edakigunez, enbe kontratu guztiak horrek, kontratu bakoitzaren kudeaketa, zuzenean bizi izan dugu hemen bebai, batzordetan eta hemen, ze hemetik plenotik pasetan dire onarpen guztiek egia, kasu batzutan be, alegindu gara ekonomikoki ajustak egiten, eta desiek hori ditu jakuz. Orduan, kontratu guztiek gaiztitu egiten direna, egotzen dire, eta horrek emoten duzku, alde hori. Kapitulo honetan segurtasune dau, esatea, pasaren urtean 5.000 euro jarri zirela eta 25.000 eurora pasetan garela. Neurri diferenteak kontemplatzen direz bertan kudeatzeko. Enplegua bardin segitan dau. Eta gero euskerak, eskatan zan gauza bat zan, euskeran pasen baki eta erabagoaz, 32.000 eurotatik 53.500 eurotara pasetan gara. Bai, pilotaje modure bergontzi proiektua aipatzeko beharra dau, eta gero berdintasun hau beste eskaira da zala, 27.000 eurotik 35.000 eurotara pasetan gara. Laugarren kapitulua, transferentzia arruntak, 616.000, lareun, eta 44,87. Gizarte eta gero erakundei diru laguntzak, Lemoko Jai Batzorretara bardin mantentzen dira, merkataritza, bai, mankomunitateari, 250.000 eurotara pasetan gara moten jakone kuota horretan. Hemen aipatzea, nobedade modure edo bideon zerbitzua hemendik kuidatuko dela eta horrek suposatzen dagoela bai. Baten gudu euro, hortik iberiko da. Garapen zailtasunak edo arriskuan dituzten horrentzako diru laguntzak partida 5.000 eurokoa bideratuko da, bardine zuek proposatutakoak kirola egiteko beste 5.000 eurokoa, bizizain elkarteari bardin, 6.000 eurokoa, datu batzuk aipatzearen. Eta 6. kapituluara egiten gara, inbertsio reala, eta hemen esatea, berakada 2014 ona baitzela dala. 206.819 euro betitan dire kapitulo honetarako. Eta, aurten kudeatu da modure, kudeaketa bat nire egingo da, zabaldutako partidak, gaitu egingo direz, kredito modifikazioen bitartez, kotxeran lehenengo fasea, kosetako subia, txirikoketako parkinak, amane parkeak, Gia zerrata jartzeko ikerketa bideratzeko, guzti horiek kudeatzeko holan egingo da. Eta guztira, 5.693.174. Eta hori da guztu bete zenbatu fotoretara herritarren eskaretara egokitzeko beharrei, zerbitzuen funtzionamendu optimizatzeari eta komunitatearen ongizatea bermatzeari erantzuten diotela beltzetan dugu. Ez dakite zengo dugu, bozkatuko dugu, zeu zer buruzuen esan, galdetu, bozketara pasatuko gara, balera. Aldeko botoak, kontrakoak, Vale. Bi gauza, alde batetik, bazkertu, prozesu zoraino joan da, plageno pintu dudekoea, eta guk, proposamenak eta salduteko, eta berbait. Horretaz, pozik gauz eta esaten dugu ez, azkenean, adostu egin dugu gauza bat, baina beste guztiak ez. Orduan gure ustez, esandakoa, pertsonan berrizenak ez dauzela egamen lotute, eta horregatik guk uste dugu, este presupuesto mota bat egikela. Baina, hori da gure iritzia, horregatik boskatu dugu esatzen. Baina, prozesu batetik, eskerrak emon, eta, todo dute. Bai.
Osondo. Bale, ba? Zazpi, bale. Bale, zazpigarrenara pasetan gara, 2024ko kredito aldaketen finantza iraunkortasunari buruzko txostenen kontu ematea. Bale, kasu honetan lau txosten jaso dozu ez. Bale. Bale, aldaketa kredito bakoitzagaz, txosten bat doa, hemen dinen norma foralak 5/2013 ekainako 12koak holan eskatan dau, bai? Udalbatzari aurkeztuko zaiola, jakinaren gainean egon dadin. Eta ben amaitzen dagoena konklusioa edo azkenengo zera dino aurrekontu aldaketa honek ez du lehenengo udalaren finantza iraunkortasuna arriskuan jartzen, bai? Eta hose da, txosten bat egindako kredito aldaketa bakoitzari lotuta. Eta hose, ez da boskatu behar, bakarrik jakinaren gainean egoteko. Zortzigarrena. Sexu jazarpeneko protokoloa eta horren prebentzioa onartzea. Udal mailan legez agindute gauzonez, sexu jazarpen eta sexuagatiko prebentzio protokolo bat ingarri zinez, eta batzordea ingendu. Esan behar da, 180ko diru laguntza daukola, txosten honek. Eta, apurbet gainetik ikusi zuen, edo entzun zuen, lehenbako udalak emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko eta lan ingurune segurua eta errespetuzkoa bermatzeko konpromiso sendoa du. Horren aride, sexu jazarpen eta sexuagatiko jazarpen egoerak prebenitzeko eta horren aurrean jarduteko protokola honetzera. Eta horretarako, batzordetik, pasau gindun, batzorde bat eratu behar da, eta eraketa horretan, egon behar bide berdintasun teknikarie, komunitatuko amagoia, arduradun politikoa ni zinunaz, eta ordezkari sindikala Elena Galindo. Ordezkoak begon behar bide zenez, izendatute dauz, eta langileen ordezkari lez Kontxi Uriarte gongo da, eta arduradun politiko lez Marian Garai. Eta, jakin bebai batzordea urtean behin gehitzen ez batu behar dara, edo beharrezkoa danean, bilera bereziek egin behar bezala. Eta horretarako, batzordetik pasu dugu, eta boskatu egin behar dugu. Lehenengo 8. puntua da protokoloa bera, hasiko bat eritzu boskatuko dugu protokoloa, aldeko botua, bau batez, eta gero ja aipatutako batzordea, eratutako batzordea. Bai? Aldeko botuak? Bau batez onartzen da. Osoto. Jarretzen dugu, 10. puntua, 2025 eta 2026 ekitaldiei dagokien Lemoako udaletxeko langileen ordainsari igoera, eudelen zirkulararen oinarrituta. Hemen esatea abenduaren 4 sartu zen, informazio zirkular hau eudelek bideratuta, batzordean komentatu zen, eta hemen dugu proposamen bat irakurtzera noan, egoerari buruzko. Dino, eudelen gomendioa. Bidauz, lehenengokoa, 2025 urteko ordainsarien igoera eta nola burutu. Onartutako legezko 2,5ko gehieneko egoera globala onartzea. 2024ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko azken horietan barnean direla ekainaren 26ko 4/2024 errege lege dekretuaren 6.2 artikuluan jasotako 0,5ko ordainsari igoera legarria eta finkagarria. Ordainsarien igoerari hori
homogeneoki egingo da, konparazio aldi bietarako, bai langileen kopuruari dagokionez, bai langile antzinatasunari dagokionez. Eta 2025ko urtarrilaren 1 aurrera izango ditu ondorio ekonomikoak. Eta bigarrena 2026 urteko ordainsarien igoera. Onartutako legezko 1,5%ko gehiengo egoera globala onartzea 2025ko apirilaren 31an indarrean zeudenekiko errege lege dekretu honetan oinarritutako ordainsarien igoera barne. Ordainsarien igoera hori homogeneoki egingo da, konparazio aldi bietarako, bai langileen kopuruari dagokionez, bai langile antzinatasunari dagokionez, eta 2026ko urtarrilaren 1 aurrera izango ditu ondorio ekonomikoak. Osa, hau zera, onartu behar dugune. Bueno, bozkatu behar duguna, bai? Bozkara pasatuko gara, aldeko botuak? Bale. Jose Turrau. Venga, listo, bai? Alde, eta gauza berdine, alkateari dagokionez, bai? Ordan ez nahi gakusten berriro. Aldeko botuak? Bai, eder. Bai, aurrera, itxera ditana, kontu emoteak, 12. Hemen apurtzu bete batzordean bekomentatu zen pertsonalari dagokionez, udalan aldaketa batzuk dauz eta gongo direz emetek aurrera. Barkatu, bez, kojo la carrerilla. Bale, EH Bilduk aurrezutako euskeran egonerako adierazpen instituzionala. Bale, bueno, ulertan dugu zuen, sakarren zuen mozio da eudeleko, azkenean bertan bateratu eta kontsentsua hau izin zena, baina EAeko udal guztietarako aurkeztuten da, eta igual errealidade soziolinguistiko apurre diferentea da, orduen ekarri dugunera apurretu bemak, nahiz eta guk zoritzak ez dugu zen betetan goeman egoteko, ondeko eta barreko euskaldun maila klasa hori, apurbet berak esandakoa kontutan hartuteko. Orduen eskatuten duguna da, hurrengo konpromisoak hartutea. Udal politiketan euskera egin nintea, hizkuntza politikan atzera urratzik ez egitea, eta euskera behar duen jauzien udalari dagokion egitea, horretarako baliabideak hartuztea. Bai, bozkatuko dugu, aldeko bozka, kontrakoak, abstentzioak, gehien bat hori. Bai, azkenean hori pentsetan dugu elkarrekin aukera duno erabaki dana edo aurkeztu dana horreko batera eta bestea pentsetan dugu peskatxu baten horre adostu behar duzuela beba. Bai, hau be ueman erabakia da, ueman konsensuagoa da eta ueman be EAJ eta ekiko moaztagoa da ueman zoritzarez, baina uste dugu momentu honetan euskera behar duela fugurrete ez dela kongutzara. Bale, kontu emoteak, hemen OPE bat martxan dekogu, administrarien OPEa. Urtarrian 14an eguaztena dana izango da lehenengo azterketa, eta ja prozesua bideratute dago, bale? Egia da, Mikel administrarien abenduaren 19an jaitzen dagoela udala, eta sendoa etorriko da bere ordez. Zikintzen dira, kako duzuela aukera, sendoa bezeituteko. Gero, Sonia eta Inaran oporraldiak betetzeko, baja bat egonda, eta oporraldia horiek betetzeko ordezko bat ekarriko dugu. Bai, zehontze direz data txarrak eta zerbitzu hori barik ez egoteko, hori bermatuta egoteko, beste langile bat etorreko da. Eta eskolako atezainaren ordezkapenak kepa egiten ari da. Jakitu egon zaitez igual, seguramente ikusi dozu handik. Agutegi oso ametetzen ari da, oso posita hobera, eskolame oso posi beragaz, así que momentu sobraz, bale? Eta horrek dekoguz... Bale. Amairugarren azkenengo puntu, eskairak eta itaunak, eta hemen zauzen, maien, bai. Gauza dakago, alde
arazoak dela eta gugana betorri dire eta eskatuz zuetako presioa egiteko, udaletxeak egiteko presioa Iberdrolari baki guzen pastandan, eta berralde egiteko. Etorren aztien Iberdrola gazteko batxar bat, baina badabiz, hori badabiz, badauki zeuzer eta hainbeste insistidu dugu, gaur bertan izan duztu. Erditan bide osokoak, erditan... Bai, osea, egoera da oso larria, oso txarra. Dauz, nagusiek, umeak, batzona dependienteak... Bai, ados. Hementik pasatu direz batzuk, kokatzuren batein duguan, bai. Eta gero bi, apoan batzarra eskatu... Bai, egin dut berba, egin eba segiduen berba Inazio Gaz eta joko guzpare bat batzarro gauzatzuren bat erabakitzeko eta horren ostean, bai, Inazio eta Maidano, bai. Ederto. Esan bai. Erabiz informazioa jasotzen web transferrez, deialditan. Eta, karo, web transfer da plataforman eta, karo, informazio hori hirugunetan ja karuka horretzen da. Osa, pasatu jo korrengo informazioa. Nire pasatu jata. Bai. Piso handio dekola, bale. Uruzu aginduko jatxo berriro, Seguro. Bai. Bai, hori holan da. Bale. Eta publikoa, zauzer, galderaren bat? Ez?